Giroan jarraituko dugu, izan ere, Bilbok ofizialki hasi du aste nagusirako atzerako kontaketak. Gaur ari dira konpartsakideen eguna ospatzen, Marijaia Arriagako balkoian ikusteko, hilebete eskas falta denean. Larraiz Blanco! Egun handia dute gaurkoa konpartseroek aste nagusia hasteko zehazki hilabete falta den honetan beren eguna ari direlako ospatzen eta ikusten duzuenez hori giroa nabari da. Urteroko zita da inolaz ere galdu ezin dena eta bilbotarrek gogotsu hartzen dutena. Goizetik pintxo lehiaketarako prestatzen ikusi ditugu eta konpartsen arteko bazkariaren ondoren dantza apur bat egiteko garaia da oreka erromeriaren eskutik. Apurka-apurka festa usaina hartzen ari da Bilboko areatza, gaurkoa motorrak berotzeko eguna baita. Bide ez? Aste nagusia dirudi, baina ez. Gaur da, gure eguna, konpartsakide eguna. Konpartsakide eguna increíble, urtero. Eurek antolatutako eguna, euren gozamenerako batek bat. Empezamos ya desde un mes antes dándole duro. Entonces hoy es como, venga, disfruta, que ahora viene lo gordo. Marijaia gerturatzen ari dela iragartzen duen eguna. Hemen Marijaia usaina dago. Bai. Gogoekaz. Bai. Baina asko, pasada. Goizean, goizetik gailendu da festa giroa. Pintxo lehiaketarekin hasi. Pintxoa egin, ondo bazkaldu, danon artean, kuadrillan, da gero dantza. Hori da. Guk irabazi dugu pintxo txapelketa. Lan gogorra egin du, zaiatu gara pila. Ardoak dastatzen ikasi. Eta saieski janarekin bapo bete ostean, erromerian izerdi majo atera dute konpartsakideek. Aurten 13 konpartsak iragarri dute Israelen aurkako boikot kanpainarekin bat eginez, ez dutela Coca-Cola freskagarririk salduko. Hasi da atzera kontaketa Marijaia berriz Arriagako balkoira irteteko.